Kaixo denei, zer modu zaudete? Bueno, gaurkoan yoga bidezko luzaketa saio batekin nator. Eta honakoa aurrera eraman ahal izateko beharko dugun material bakarra izango da esterilla bat edo alfombra bat, bai? Erosoago egin dezagun. Hortaz, saio honetan garrantzi handia emango diogu gure arnasa kontrolatzeari, bai? Saio guztian zehar arnasa sudurretik hartuko dugu eta ahotik botako dugu. Hortaz, animo! Belauniko hasiko gea, gure ipurdia horpotan esertzen dugunarik, eta sorbaldak mugituko ditugu. Lehenengo atzera. Eta aurrera. Begiratu, arnasa sudurretik hartuko dugu eta ahotik bota. Lepoarekin goaz, borobil erdiak egingo ditugu. Alde batetik, bestera, arnasa hartu, eta bota, eta azkeneko hartu, eta bota. Besoak sorbaldeen alturan jarriko ditugu eta eskumuturrak berotuko ditugu. Lehenengo kanporaka, eskumuturrak eta behatzak. Saiatu zuen bizkarra zuzen mantentzen. Eta barrura. Bale, primeran, jada gure artikulazioak berotu ditugu, hortaz lau hanketan jarriko gea. Garrantzitsua izango da gure sorbaldak eskumuturren alturan egotea eta gure aldaka belaunen altura berdinean, bai? 90 gradu sortuz. Hortaz, kokatu ostean, arnasa hartu eta aurrera joango gea eta botatzean atzeragoaz berriro ere. 5 errepikapen egingo ditugu, arnasa hartu eta bota. Berdin errepikatuko dugu, baina eskuak pixka bat urrutigo kokatuko ditugu. Arnasa sudurretik hartu eta bota. Eta azkeneko errepikapena hartu eta bota. Ados, primeran, hasieran ginen modu berdinean kokatuko gea, 90 graduak errespetatuz, eta une honetan katuaren postura egingo dugu. Honetarako, arnas hartzen dugunean, pixkanaka, bizkarra kurbatuko dugu. Bizkarra borobiltzen joango gea arnas hartzen dugunean. Eta botatzean aldiz, lepoa luzatu eta ipurdia aterako dugu. 5 errepikapen, lehenengoarekin goaz. Hiru. Lau. Eta azkena 5. Primeran, orain pixkanaka, eskuak aurrera bota, belaunak atzera eta aurrerantz etzango gea. Sugearen postura egingo dugu orain.
Horretarako eskuak sorbalden parean jarri eta ukondoak gorputzera pegatuko ditu. Une honetan, arnasa hartzean, pixkanaka eskuak lurreruntz bultza eta gure enborra igoko dugu. Arnasa hartu, hemen goien arnasa mantendu, eta bota. Hartu, mantendu, eta bota. Hirugarrenarekin goaz, hartu, eta bota. Lau, hartu, eta bota. Eta azkeneko hartu, eta bota. Primeran pixkanakan, belauniko jarriko gean, eta gure ezkereko hanka eskuen tartera eramango dugu. Une honetan, arnasa hartzen dugun bakoitzean, ezkerreko belauna altxako dugu. Eta arnasa botatzean berriz, belauna jetxiko dugu berriro ere. Behatzak lurrean jarri, eta lehenengoarekin goaz. Arnasa hartu, mantendu, eta bota. Hartu, mantendu, eta bota. Hirugarrena hartu, mantendu, eta bota. Laugarrena, eta bota, eta azkena hartu, mantendu, eta bota. Primeran, hurrengo postura egiteko, belaunak eta txorkatilak maila berean jarriko ditugu, ezkerreko eskua aurkako belauna jarriko dugu eta eskuinekoa gure ipurdi gaineko ezurraren gainean. Eta eskuinalderuntz begiratuko dugu. Arnasa sakon hartzen jarraitzen dugu eta bizkarra zuzen mantentzen ahalegintzen gea. Eta azkeneko arnasaldia. Primeran, berdin errepikatuko dugu baino aurkako oinarekin, bai? Ezkerreko eskuen tartera ekarri, behatzak lurrean jarri, eta bagoaz, arnasa hartu, eta bota. Hartu, mantendu, eta bota. Hartu, mantendu, eta bota. Hartu, eta bota, eta azkeneko hartu, mantendu, eta bota. Primera. 90 graduak errespetatuko ditugu, eta aurkako aldera lehen egin dugun berdina. Eskuineko eskua belaunaren gainean, ezkerreko belaunaren gainean, eta ezkerrekoa ipurdiko ezurraren gainean. Arnasa sudurretik hartzen eta hautik botatzen jarraitzen dugu. Sudurretik hartu, ahotik bota, eta azkeneko sudurretik hartu, eta ahotik bota. Primeran, belauniko jarriko gea, eskuak aurrean pixkanaka bizkarra borobilduko dugu, eta aurraren posturan geldituko gea, belauna lurrean, kopeta barkatu lurrean daukagularik,
deskantxatzen.